Kaixo arratsaldeon, ongi etorri gaurko eskoliko plenonetara. Normalean hileko azken bazterrak egiteko plenoa, baina gaur 2026ko ekitaldirako tasak zergak eta prezio publikoak aldatzeko proposamena dakargu, eta urtarrilaren batean indarrean egoteko helburuarekin, aurreratu behar izan dugu erabaki hau hartzea eta horregatik ezoiko bilkura ditu dugu. Orduan, esan dudan moduan puntu bakarra da, datorren urterako tasa prezio publikoak eta zergak aldatzeko. Gasun batzordean aldurako gai da eta batzorde buruak untzaluk nongo altera. Arratsaldeon, ebazpenien lekusen moduan, Ogasunetik kontrako bozkadarik datorre proposamena, principios hamen bidua elau eta bosteko igoraren zirkulazioa eta ikusuneko kontratzen dut bat. Baina, zaten gure operatzen akorduen portzentaia, izan momentu bat dira eta zizik kurutu datu gure markakaiarena. Kontutan hartu gure markakaiarena eta kasuetan prinsipio horreko igoera planteatzen da. Gai zerga tasa eta zerbitzu publikoena zergan dago duztu, laburra esatizien izan aplikareko. Ibila bitxeko aplikatuko, aplikazioa egidez. Ibarrien aplikatikoak bakaren urtean onartu dugu zertuenan konezaguz, eta egoen hor, bezitik egoten duen badakatazioan eguneratzeareko da, horra dago igoera da, eta tipo zergan izioan ortopitan gari orduan babestu guztietan planteatzen dugu igoera ireko igori, bereziki azken urteetan ingurulako igoera ortopitan eta bilatzeko ere baiz, eta inguruleko ere baiz, askorak, ez dira zapatzen orduan hoxe dekako ebazteko eta zeu euskal garatzen dugu, zegoen uriko Fredoan itza, egin zezkuz, zinela dugu eta burun apratu. Eskerrik asko Unzalu, Patxo, lezan da. Desde el Partido Socialista apoyaremos ese 3%, como comenté en la comisión, de acuerdo a los datos que se han presentado en las simulaciones de un 3, un 4, un 5, pues nosotros, como lo dije, en ese momento me he abstenido porque me hacía falta parte de la información en su momento, pero valorando todo ello y con los datos técnicos que se nos ofreció el día de la comisión, el técnico explicándonos el referente que se había tomado, que era el del mes de julio, más o menos, que era un 2,8, 2,7, entonces pues nosotros aprobaremos a un 3. Teniendo en cuenta que tenemos algo a favor dentro de nuestro ayuntamiento, que son las ordenanzas fiscales de progresividad. Entonces, esto realmente va a ser dentro de las familias y les va a afectar de acuerdo a su ingreso dentro de la familia. Entonces, por lo tanto, nosotros estamos de acuerdo en subir pues, gure bozkaketa zentral dugu edo argumentatzen kontuetan hartuke igezko garata. Igezko garata, goratu behar dugu, zelan ezezkoa bozkatu dugu, eta udal gobernuak onartu edan eskolako hiruikoetarako ehuneko goiko igoera. Eskolegian herritarrentzako ehuneko 15 igoera, gero ostalaritza industriarentzako estolderien ehuneko 20 igoera, eta balore katastralean, 290.000 euro baino gehiagoko baloreekin etxientako, ehuneko 8ko igoera ikoak, 2.000 ikoak. Hori kontutan eukin eta
guk igaz ja argumento genuen eta justifiko genuen gure koska ezeskoa. Baina, kontutan eukin dugu, igaz, urte bete gutxi gura bera, esan gehidule beste zerga batzuk aztertu adiezela. Adibidez, elektriken dako zerga. Zubertio, posizioa egon zinegin, baina beste erreklametan zenuen zerga berri bat izan zen. Eta, bueno, ez da urte bete pasela, eta ez dugu ikusi azterketarik, ez lanik, ez ikerketarik, ez proposamenik, ez ezer, zentzu horretan. Beste kontu bat, emergentzia klimatikaren inguruko zerga bat. Hori bere, erreklamatzen zenuen, baina ez da ondala urtebiko kontua, ondala urte askotan, erreklametan zabi ziren zerga berri bat da, eta urtebita pasau dira, gobernu zuziek, igaz, erreklamo genuen bai, zerga honen inguruan, zozen egin bazan, eta estartzeko, ikerketan bat egiteko aukerarik egongo bazan edo ez, hile pasen dira, eta bat ez da. Eta ero beste zerga bat ebai, badoak izan oso. Haude, beste, abarreta zara, 2008an, badoaren inguruan zu posizioa egon zinean, orduen, erakota eta independentei, kritika gogorra eginez, esaten zenuen, 18 urte bezala, badoarik gauzea, regulau barik, eta zuek urtetik pasaute zeuzie, eta inongo lanik eta azterketarik ez guk ez dugu ikusi. Guk ez dugu ikusi eta guri ez dozkazue ezak pasan. Kontutan orduen, igezko iguera endezko profesionala gure ustez, lehen esan dako moduen, astorako, izkenetarako, edekunetarako, estoketetan, eta, etxe bezitza horrek eta eskala antietan dekina. Eta beste hiru zerga barrizek. Aztertu izkero, horre hainbat diru sarrera horrek mantzen diru izkero. Eta horrek, gure ustez, permitidu badu adibidez, kongelatzea, izostea diruela, indeko dirua izan bari, izostea, zerga berria sartu izkero. Azterketa berri baita ere, guk kontutan eukin dugu kontu hartzailearen lanpostuaren beteta ez dagoela, ez da. Ondala urtebete ingutu bai, reklamazio barri egin zuen, osin egin, nik askotan erreklamatzen zen lanpostu hori, oso fundamentala zala, oso beharrezkoa dela, azkenien udaleko dirua gastuak batez kontrola egiteko eta funtzionak hobeto betetako, pasatu da urtebete eta ez dugu ikusi inungo horrela genek zentzu horretan eta kontu hartzailetzaren lanpostu horrek kubridu hori da. Orain artea zentutakoaren arabera, guzti hau kontutan eukin dugu, erakotan daukatetik, gure boska ez eskuren, izango da. Bien, bueno, de la... Vaya ahora, ¿right? Bueno, digamos que de alguna forma los impuestos son la clave de funcionamiento del gobierno. Y yo siempre he dicho que siendo la clave es en lo que menos se debería de discutir, aunque es lo que más se da para discutir, evidentemente, por la amplitud que tienen los impuestos en distintos conceptos, ¿no? En cualquier caso, no me voy a extender, vamos a decir que nos parece razonable, lo tuvimos en la Comisión de Hacienda, nos parece razonable la subida del 3%, puesto que de alguna forma los conceptos que estamos hablando,
vehículos, viajes y otros conceptos, excepto la NIV y demás, yo creo que son susceptibles de poderse subir y se necesita que se actualice. Entonces, de alguna forma, y sin entrar en las detalles de los tiempos pasados, tiempos presentes y tiempos futuros, que podríamos hablar todos mucho al respecto, pero vamos a dejarlo ahí, vamos a votar a favor, porque creemos que es lo mejor para el ayuntamiento. Es un documental que está en el programa de pensar en el caso del sector, también tengo proposado una zona de nada, esto hago se sabe a reunión, proposando se hace una cosa, no dice que se hace no casi se entra la pena planteatzen aplikatzea baino. Pixka proposamenak dut saiatu dela asko ditu eta asko saiatuta. Gero gustu kontratzen dela inguruan, argi dago aurreko kontratzaileak betetzen ari dela kontratzen duzun bat. Baina ez dut kontratzaileak kontratzaileak lan egiten du, puntu egiten du. Zentzu horretan, horreko legebiltzarretik jaso izan dugun evidentzia eta bilatu beharko dugu, baina ustez eztabaidatu ez dugu aktualmente kontratzailearen figuraren eztabaida. Gero guztiak egiteko argia duzuna eta hiru zerga berri dagoen azterketa eta urtebete mai honetan egin genuen eta idatziz daukasota aktan eta hori zeu zerga duzuen. Baina horretaz aparte zeuek egindako proposamenak bidez. Hau da, zuek taldetik, dituko udal taldetik, askotan egin zuen proposamena da bestiok gobernuaren nahi ginen. Hau da, impuestos a las eléctricas, la regulación de los pagos y medidas específicas para afrontar la emergencia climática. Eta hori ustez, hori lana, zuek konprometitu zainen gainera, hori martzen iritzen. Eta horrek, baliotuko eban, eguneko 3 adibidez herritarra ez igotie, eta adibidez, izoztie zela. Eta, claro, azterketa hori, ikerketa hori, zuek propasatu gehien guentan urte bete, eta esan duzu gaur guztatu, hori da denoko proposamena jasotzen duzun. Ez da hori zen. Eta kontu hartzailetzaren inguruan, lanpostu hori bete barik dago. Egunien, eta ingala urtietan, dago kontu hartzailetzan, reforma arkitekta. Eta heltzen da lekura. Eta beste erakunde batzuetan, egidezuan komunitatean, ondara hilabete batzuk, kontu hartzaile bat sartu zen. Gero bera urten eta bere kabuz, beste arazo batzuetatik komunitatean, baina komunitatean kontu hartzaile lanpostu hori bete egin izan. Eta beste erakunde batzuetan dira, bete egin da. Behartan da, gure eta erabaki politiko zuzena eukitzien, nola gobernutik, bai, azterketa egiteko zerga barrizak eta aztertzeko eta izarrean izabatzeko, eta horretza ere, lanpostu hori, kontuartzailetzan lanpostu hori, betetako gure ustez, erabaki politikorik garbirik ez da, ez bati, ez besti. Eta hori da, datuak erakusten da. Segundara urte bete, mai honetan, proposamen bardinen egin eajoko batzaldetik, pasauda urte bete, eta hemen ez da urte bete. Hau da, uneko iguaren dako, eta hori konpontzen edo. Eta beso, uneko oiko iguera ibilitakoek, horten beste hiru. Uneko oiko igua izango da, urte baten batuen, astorako polideportiboko kiroldeiko erabiltzaileen sufriduko eta bilen, ez da? Guzti hori baloratu dugu eakotu bat taldean, eta
horretan pasatu gara, baina Gonzalo, esan dozune, hau dala zure berrogako aldiz entzuten dozune proposamen hori, ez da, eta kontraktzaileen lanpostuak kubritzeko orduan edo, esan dako bezan. Eta begizten dut bat ez dugu proposamen zehaz bat ezirentzez ezenez, ez dago bezan. Eta ez da, hitz egiten denean elektriketaz zehazteko, hitz egiten denean zelako zerratukoa zena oigana zehazteko, eta gero proposana eta lanuzko eguna. Eta ez ditzu, ditzak kontratzaile gehiak, kontratzaile gehiak handu behar duzua, eta proposana bekarrik eta prozesu prozedura batzen. Ez dugu gaionik ez ikusi. Ez dugu gaionik ez ikusi. Bai, nik uste garrantzitsu dela batez kontratzailearen postuaren gainean berriro ere pasatzea zein den egoera. Eta hori horreko dela batean bezatu nahi dela egite batzuk. Eta kontua da, testuingurua guk hori eskatzen genueneko testuingurua eta begeintzaile horretan pertsonali dagokionez daukagun testuingurua bainiko den moduan nahiko desberdina dela. Hau da, tartean esan dugu estabilizazio prozesu bat, zeinetan hainbat eta hainbat langilek lortu duten estabilizazioak eta horre guztiak sekulako lankarga dauka udaletxearentzako. Bestetik ditugu ia 10 OPE prozesu irekita udaletxe honetan. Hainbat lanpostu berri sortu dira OPEen bidez postuak egonkortzeaz gain, hainbat lanpostu publiko berri sortu dira eta horre guztiak badauka lankarga bat eta gote izan behar dugu kontratzaileen lanpostua berez da, esaten den dudan, habilitazio nazional, hor aldundiek ere badaukate zer esan asko eta berez lehenengo instantzian beraien eskumena eta bete beharra da lanpostu hori pertsona batekin hornitzea. Orduan, noski, aldugun enean, baduk ere bai, egin aldugu esfortzu hori, baina karo, izan da, estabilizazio prozesu bat, gure OPE propioak eta gure lanpostu publiko propioen sorkuntza, testuinguru hori oso desberdina eta horregatik esan dugun moduan aurreko pleno baten ero eta nazio batzuetan hori dena argitzen denean eta lanpostu guzti hori egonkortzen direnean eta OPE prozesu guztia bukatzen direnean beste estanatorio baten egongo gara eta hor horrela egiteko beste estanatorio baten egongo gara. Hori da, gaur egongo gara pertsonali dagokionean eta lanpostu horri dagokionean. Eta hori azalpena eta azaldu nazio batzorran eta pleman bertan. Orduan, gure partetik hori da egiten ari garen lanketa pertsonali dagokionez. Eta gero, orokorrean, zerren gainean eta apur bat zer gataz eta prezio publikoan Gonzalo esan duen aretik. Hau da, baldin badituzue proposamen zehatzak, ondotoriak izan dira aztertzeko. Baina, klaro, endoten badozten sentsazio da, hartzen dugu zela, Bildu, aurreko legegintzaldietan ekarritako emendakin edo mozio desberdinak, hartzen dira horko batzuk, eta dituzun batzuk, beste batzuk ere bai izan egin ditugu, eta beste asko martxan jarri ditugu dagoeneko. Orduan, klaro, testuinguru horretan, nik uste dut egokiena dela, zehaztasunez ekartzea zeintzu duen proposamen zehatzak eajotaren partetik, eta prest gaude aztertzeko, eta adosteko. Eta gogoratu behar dugu, legegintzaldi honetan, orain arte egindako proposamenetako asko eta asko onartu ditugu laia plenan eta martxan daudela. Adibidez, obarien sistema, progresibitatea ekartzen duena, eta eguneko hiruaren egoera ere bai, ez da mundu guztiarentzako berdina izango. Eta batzuk daukat eguneko 80 obaria, orduan ez aie egungo beste bezala. Bai, orduan, hori da apur bat, testuingurua gobernantza fiskalen gainean, eta zaten duen moduan, egiten diren ekarpen guztiak, ongi berri izango dira, aztertuko dira, eta ikusiko da, alden aurre dena emango da, eta teknikoki edo beste faktoren batzuegatik, egon direlako beste testuingurutik, gaur egungo testuingurura, beste sententzia batzu tribunaletan egiten dutenak, lehen eskatzen zena, orain igual, ez izatea bera gale, juridikoki orain, demostratu dagoelako, ez dela, ezingo da jarri. Guke ez ditugunan gauza batzu jorratzen, askotan da, testuinguru aldatu delako, egoera juridikoa ere bai, eta horre guztiak, dira faktore batzu kontora hartu behar direnak proposamenak egiterako. Orduan, testuinguru bateko proposamen bat, beti ez da baliagarria beste testuinguru batzerako. Mogitzen gara, garantan horretan.
erretitzen mozazu, atzaki laguntza. Kontu hartzailetzako lanpostuan inguruan, beste erakunde bat bai, bankaka jardun edekia baino ikusatu bezala, eta bete ahal izan garre lanpostu hori. Eta, urbanean, ez dugu ikusi ningo aurrera pausurik, ez dagoelako borondate politikorik. Komeni dalako, eta gobernatu ahal dalako, kontu hartzaile bai, hori da guk egiten dugun argumentoa zinua, komentatu duzuna, aitzaki egotzen, ez da? Eta proposamen zehatzen inguruan, proposamenak zebe egiten zein zen, mozioen bitartez, eta proposamen horrek, gu, azaltzeko preslauz, proposamenak badeko zuez, zebe leko zuez, zebe egiten zein zen, oposizioan negozioen, proposamen zehatzak leko zuez, zebe egitako, zebe abatutako, horrekin azia gara nien, baina zer, ustezko, ez dago politikorik, eta hori da gure baina zinu, ez. Bueno, nik uste dut apurate bakoitzak hori bota duguzela, eta besterik gara egon eskoneko dugu. Vale, bueno, proposamenaren aldeko bozka, aurkako bozka, bueno, eskerrik asko, eta horreko plenoa urtean eta sortzen izan dugu plenoa.